Ikaskuntza prozesua, edukiak eta teknologia digitalak izeneko bigarren eremu hau bost azpieremuetan dago banatuta. Eremu honen lehen azpieremuak eraldaketa metodologikoa izena du. Ikastetxeak ikaskuntzaren eraldaketa digitala bultzatu behar du hausnarketa metodologikoan oinarrituz. Hausnarketa honen emaitza izango da ere beharrezkoak diren teknologia eta eduki digitalak ikaskuntza prozesuan txertatzea, ikaskuntza pertsonalizatua ahalbidetuz. Baliabide digital hauen artean, ikaskuntza azeleragailuek protagonismo berezia izango dute prestakuntza diseinuan, uneoro eta edozein tokitatik egongo direlarik eskuragarri. Garrantzitsua da ere datu analizia ebaluazioaren mesedetan erabiltzea, hau da, ikaslearen arrasto digitala ebaluaziorako ebidentzia gisa erabiltzea. Bigarren azpieremua ikaskuntza hobetzeko datuen analizia gizenekoa da. Ikastetxeak datuen analizia erabiltzen du ikaskuntza prozesuak, ebaluazio estrategia eta ikasleen prestakuntza eta lanbide profilari banakako arreta estrategia diseinatzeko. Horretarako, ikasleen eta beraien ikaskuntza testuinguruaren datuak biltzen dira, irakasleek horiek aztertu eta ondorioak atera ditzaten. Ekintza horiek informazioaren kudeak eta segurua eta babestua bermatzen duten teknologiekin egin behar dira. Guzti honen helburua, ikaskuntza prozesuaren eta ebaluazio eta arreta estrategien gaineko erabakiak hartzea, planifikazioa eta emaitzak hobetzea dira. Hirugarren azpieremua eduki digitalen egokitzapena izenekoa da. Zikloko irakasle taldeek, prestakuntza estrategia oinarri hartuz sortu edo eta egokitu behar dituzte baliabide digitalak. Hori lortzeko, garrantzitsua da irisgarritasuna bermatuko duten neurriak txertatzea. Bestetik, baliabide horiek egokitzeko, berrikusteko eta etengabe hobetzeko, aurrez lortutako datuen analizian oinarritu behar da. Horrela, baliabideek beren funtzioa betetzen duten edo ez zehaztu eta hobetzeko neurriak hartzen lagunduko die irakasleei. Laugarren azpieremuak eduki digitalen kudeaketa, babesa eta banaketa izena du. Irakasleek, beraiek edo beste batzuek sortutako edukiak ikastetxearen eta besteen eskura jarri behar dituzte, jabetza intelektualaren legea errespetatuz eta beraien lanak behar bezala lizentziatuz. Hortaz, ikastetxean eduki eta baliabide digitalen banaketa modu egokian egiteko, zikloek eduki biltegi bat izango dute behar bezala ordenatua eta etiketatua mantendu beharko dena. Eta bostgarren eta azken eremuak tresna eta plataforma digitalak izena du. Ikastetxeak ikaskuntza plataforma bat izan behar du prestakuntza eskaintzaren euskarri gisa. Gainera, baliabide digitalak, besteak beste, eduki digitalak, modu ordenatuan antolatu behar dira, eta ikastetxeak hauen aukeraketari eta erabilera politikari buruzko erabakiak hartu behar ditu. Horrela, irakaskuntza eta ikaskuntza edonon eta edonoiz gauzatzeko aukera bermatuko da. Ikastetxeak irakasle zein ikasleentzat egiletza tresnak eskuragarri jarriko ditu. Helburua eta hartzailearen arabera pertsonalizatutako eduki digitalak sortu ahal izateko.